ez denez lehenengo aldia, pitimat, baina bakitzu, dokatzunelako nervi horreik eta pitimat kudeatzen. Eta hortaz gain, bihaietzen gabitzen ez azken aldian gauzatetik eta besteatetik promozioagatik edo laneko kontu batzugatik, nik personalki asko ez dut pentsatu. Bai, nik ere ez. Batez ere sentitzen duguna, nik uste nire kasuan, eta zuk pentsatzet ere bai, da nekia. Bai, azken urteetan nik uste goien asunto hau sortu dituztela topaketa pilo bat, baina pelikula egiten zaudenean ez zaude sarietan pentsatzen. Gustatuko litzaizuke noski, ze azkenean hori ona da promoziorako eta pelikula ikus dadin, ez? Baina ez dago zure kontu, orduan ez zu saiatzen zea historia, eskuartan dakazun historia alik eta modu oberenean kontatzen eta gero-gerokoak ez. Nominazio haien nagusiena pelikula honena, hori aterpe horretan egot danak sartzen gara, esan nahi dut pelikulan taldian egon gain danak, ez orduan, bai uste dut taldia sentikin dela representauta izendapen honekin, aldi berien pixkat ere premioak diana, netzako horrek ere baduka askotan saritik, ez da? Rekonozimendu dalako. Justo, Jose Ramon Sorizek pentsatzen zuri ere bai bidalizian, zizkidan argazki, ez dakit argazki bat, edo bideo bat, eta berari esaten nion, ez? Jose Ramon, azkenean ikonikoa bilakatu zea, ez? Polita da ere bai, ez? Ikustea nolabait pelikulak, jendearen imaginarioan edo tokitxo bat eukitzea lortu duela, ez? Batzuetan, agian pelikula bat egiten duzu, baina ez dauka punto ikoniko hori, ez? Eta badirudi, behintzat, Maspalomasek modu batean behintzat lortu duela, ez? Pop bilakatu da. Baina ez bakarrik Tolosan, niri debagoienatik ere lagun batek bialdu zian, beha jantzita, eta bere ondoan beste bat, eta ematen du, popularra bilakatu gala, eta azkenia zentzu horretan, ausarta izan dela bera, gu azkenean niri iruditzen zaite logikoa zala bere aukera, ez? Hasieratik planteatu zen Jose Ramon Soroiz izatea. Ez dakit, badauka berak nolabaiteko, ez dakit fragilidadea deitu, bai, horrelako begirada beldurti bat, ez, edo Bizenteren pertsonaiari oso ondo etortze zitzaiona, ez? Eta hasieratik, eta gero gaina, nik uste denok dakigula oso aktore ona dela, orduan nik uste aukeraketa logikoa zela, ez? Gero noski, konbentzitu beharra zeon, bertan pelikulan egin behar zituen gauzak edo egiteko, ez? Eta horretan, prozesu bat egon da, luzea, nik uste bera ere pixkanaka mentalizatzen jundala, ze ja urtebete lehenago ja berarekin kontaktatu genuen, eta orduan urtebeteko prozesua izan da, ez? Bera ere nolabait pertsonaia egiteko edo prestatzeko, ez? Orduan, ausardia berea izan da, ez, batez ere. Gainea, kontutan izan da, berak ere, bere buruari buelta asko ematen dizkiola, eta beti zalantzak dituela, eta orduan nik uste berarentzako, eta berak esaten du, ez, azkenean pelikularen rodajearen amaieran, ez, beha oso arroz egon, ez, egin zuen prozesu guztiaren gatik. Jose Lontxona komentatzen zu, eta gure adinetik gorakoentzat Jose Lontxo da, baina gero Jariz Korreta, guretzako ebai, eta gero ondoren izan zen Martin, eta gero oinit da gaztetxoentzako Aitona zairabazi artean, ez? Orduan, nik uste generazio ezberdinei impacto hori sortu diola, porque dira personaje ikonikoak aldi berian zuriak edo dianak, zuria zentzunen esate dute. Behin batek esan duzkun, da nahi asko gustatu zitean, Vicente, gure Maspalomaseko Vicente, nolabait izan zitekeela Jose Lontxo 35 urte barru. Maspalomasea joan zaigu Jose Lontxo, eta han gelditu da gustora, ez? Eta,
hori poetikoa edo izateaz gain, uste dut hitz egiten duela asko Jose Ramon Soroiz eta ze uste dut hor bere personajetan edo bai erakusten duela Josemanek esan duela, ez? Begirada, fragilidade hori, baina aldi berian egitik asko, ez? Eta egitik asko daukate komentatu ditugun personaje guztiek, ez? Badauka humoreak handido besta, nik uste dut. Bai. Baina hori, izan dela, normalean beti da tipo gogorra, eta kasu honetan tipo gogor bezala hasten da, baina gero hor humorearekin jolastuta, ez, lortzen da nolabaiteko goxotasun bat pertsonaia horretan, ez? Nik uste hor, hasiera-hasieratik kastinean agertu zanean argi ikusi genuen beha zala. Eta, hau gertatzen da ez askotan, eta Kandidokin izan zen sartu eta esan beha da. Paper hau ezin du beste inork egin, ez? Eta zu ontzin hor kastinean. Bai, nire kontitzea behar replika matea, eta, kao, behan hitz egiten, gain hartu genuen estena atola humorea zeukana, eta beak zeukana haino humore gehiago inkluso jartzen zion. Bueno, edo bentzet bere era jartzen zion, ez? Da personaje bat, agian ez duna... bueno, bai, xantik barre egiten dugu, baina bai dauka pronto serio hori, baina seriotasun horretatik askotan humorera joten da, ez? Tuteran egon nintzen eta bertan tuterako lagunekin edo bertan muestra badago, eta gero afaltzen, eta benga, guazen porra bat egitera, eta irabazten duenak besteek gonbidatzen diote uste urolara jungo gehala. Eta egin nuen, nire ustez aurten sari gehienak los domingosek irabaziko ditu. Eta bueno, guri nik esperantza dakar Jose Ramonekin, hoi gauzatzen da. Nik ez dut egin, bat ez zait gustatzen normalien porra egitea, ez dut oso ondo pasatzen. Eta normalien zutotenean inguruan bat emate osueko tal hitz egiten. Nik uste tal, fizikoki ezin banain saltxatuta joan, saiatzen nahi zezen zuten. Eta gustatzen ez dakit, bueno. Azkenean gozamen kontua da, eta porra egitearen kontu horrek gozamena karri behar du, ez dela ez. Eta, bueno, nik barruan badako nire ideia, baina montuz ez du esango. Gu beti biligara hola lanian. Egixe da, kasu honetan, Jose Marine historia personala dela, bere burutik ateatakua, beak gurekin konpartiu eta guk gure feedback ematen diogotei, baina beak idatzilekua da. Eta horri niri personalki pilimat, eramaten ostan pilimat errespetutik edo begiratzea, beti, baina kasu honetan, guazen ikustea pilimat, nundi joan daitezken eta kontuak, nun lagundu aldoten, nunen mundoten iritixeta, baina behin ja, zuzenien, sartezanean zuzendaritzan, hola sinisten dut nik, hola izan behar da, bestela ez duzu ekarpena handirik egiten, berea bezain bestela nerea da, nahi esan, zuzendaritzan pelikula, ez. Egia da, konparatuta beste pelikula batzukin eta nik zuzendu duten pelikula batzutekin da, hemen gidoian ez nagoen arren, bai sentikin dut bestia bestekoa dela neria Maspalomas, agian gehiago, igual dalako baia pitimat berriena, ez da, eta freskoen dakotzuna. Baina nik uste hortik espazaila gerturatzen ez dakola zentzu askorik. Zehai, eta gauni badakit baita Josemarik, ezken ogoita osurtegoaz batea. Badakit hori onartuko duela, eta ez bakarrik onartu, hori eskatzen duela. Bestela, pelikula ez da irteten nahiko benuke bezaina beratza, ez? Eta horrek, konfiantza horretatik, bere materialetik atea irekita esateko baitu zure karpena, bueno, igual emuten dauena haino errexago esan da. Netza bentzet errex esan da, eta oso eroso, eta oso posik sentitu naiz Maspalomasen murgiltzen. Konfidantza asko dagoela, ez? Eta azkenian, historio pertsonala da, baina baitere konfidantza asko dago Aitorrekin honetaz guztiaz hitz egiteko, ez? Ez dago horre palo emango ditauku berari kontatzeak, orduan hasiera-hasieratik konfidantza giro handia zegoen, ez? Eta niretzako kreatibokin noski oso lagungarria da, ze horrela gaude ohituta, ez, lan egitera. Gero baita ere, niri kasu honetan, historio pertsonal bat izan da,
behin ja hasten zeanean, ekipoko jendearekin eta partekatzen, nolabait sentitzen zea espuesto bezala, ez? Vulnerablea sentitzen zea. Eta norbaiteke pertsonaiari buruz hitz egiten duenean, nolabait pentsatzen zu zuri buruz ere ari dala, ez? Eta kasu horretan, ondia momentuak, pixka bat ahul sentitu naizela, ez? Eta hor Aitorren laguntza izugarria izan da, ez? Batzutan igual zalantzein dezakezu eta baina hau kontatuko dugu edo hau, eta Aitorrek hor beti egon da, ez? Hori, indartxu nolabait esateko, ez? Eta hori garrantzitsua da. Baina, barkatu, permitiu diazu esaten, idea nuklearra oso garbia zalako zuk ikartzen nuna, eta horrek diferentziatzen zuen beste gauza batzutatik, kontatu alditugun beste gauza batzutatik, eta horri eutxi behar geniolako, eta horra doztu genuen bere gaztu. Hau honi buruz da, ze Maspalomase konkretuki baditu sexuaren kontua, ez? Hainbat estena, azten bazara negoziatzen, esaten, izan beharren zazpi, izan ditezke 3 aktoreakin edo, ez? Edo produktorearekin edo tokatzen lakin. Ja esentzia galtzen du, ez? Eta horregatik, ez? Pitximat, garbi zegoen hor zegoela nukleua, eta eutxi behar geniola, eta gainean niri personalki horrek jartzen zidan. Osea, hori da, pelikula bat hartzen duzunean, zerbait egin behar duzu desberdin izateko aurrekotik. Ze bestela errepikatzen zabitz, ez? Heldu behar dizu zerbait izatezula, behitu, hau sekula ez dugu egin. Eta Maspalomasen kasuan, gidoitia oso garbi zegoen, zituen berezit jasunak, ez? Guazen hartzea hori gozatzeko. Niretzako oso garrantzitsua zan baita ere, LGTBIQ+ kolektiboko jendiak edo nolabait pelikula besarkatzea edo onartzea, ez? Niretzako oso garrantzitsua zan, baina baita ere beste publikoak, ez? Eta iruditzen zait, bai batzuk eta bai besteek nolabait ulertu dutela, ez? Egoera hori bizi izan ez dutenek ere nolabait, antzekotasunak izan dezaketen egoerak bizi izan dituzte, ez? Eta azkenean, naiz eta sexu edo orientazio sexualarekin zerikusirik ez izan, askok dauzkate beraien armario propioak, ez? Eta nik uste alde hortatikan jendeak nolabait pelikularekin, loturak ikusi ditula, ez? Edo aleman, ez? Inkluso, momentu baten, turista bat ez pertsonat bizidana Maspalomasen beste nunbaitetik etorritakoa, jende asko dago Norvegiarra, Alemaniarra, Maspalomasen, eta inkluso gogatzen, Josemari komentatu zuela, igual Alemaniar bat, normalian historia berak eramaten zaitu erabaki bat hartzera. Markoren kasuen adibidez, logikoa zan, izatea katalanez da erderaz. Ez dauka buelta askorik horrek ez, hitz egin dezakezu, apitimat portzentajea zeintzu dian, eta hori ez, baina. Eta Maspalomasen kasuan, alde batetik bai zegoen gogo bat edo apitimat, loreak eta 80 egunaren neurrira eta mundura bueltatzeko, ez? Aktualidadia, euskaldunak izan dabe oso naturalitatzen den zerbait da. Eta, bai da bonus bat guretzako. Osea, bai sentitzen duzula nolabait edo ekarpen handiago bat, zinematografia batei, herri bati, nahi desu modan ditu. Baina bai dago horzea bat, ez? Horrek ez du esan nahi, horri helduta bizitzen zarenik, adibidez, La Trinchera Infinitan garbi egon baita Andaluzieraz izan behar zala. Eta historia hori nahi izan kontatu bai ala bai, ez? Hor hartzen dira autuak horren arabera, ez? Eta guk, Maspalomasena oso natural ikusi genuen, bere momentuan. Bai, eta zuk esan dezuna, zehola gogo bat ere bai, ez, euskerara itzultzekoa, eta historioa generikoa bada berez, ez, esan edet ez da Trintxera edo Marko bezala, behar dituzula beste hizkuntza batzuk, logikoa zan baitere euskeraz egitea, eta gero ere nik uste dut
diferentzia handiagoa markatzen duela Maspalomas eta Euskal Herriaren artean hizkuntza aldaketa bat baldin badago ere bai, ba hori, ez, egingo bagenu, ba ez dakit, Madrileko gizon bat edo azkenean hizkuntza bera entzungo litzateke denbora guztian, ez, eta horrek nik uste dut diferentzia horrek ere nolabait ematen diola, bueno, ba, bi munduen arteko diferentzia edo areagotu egiten duela, ez. Nik adibidez, erderazkoa ez dut nahi izan ikusi ere. Zuk ikusi zu? Ez. Ni eski beldura ematen dozt. De hecho, noiz edo noiz, kolokio bat egin dugunean eta bateko besteatek esan digute, inkluso kexatu egin dira esaten, soinua intzait pixkat, hizkuntza batekin edo beste batekin kontatziak, pelikularen komunikazioak pelikula aldatu egiten du. Osea, askotan, aldatu dezakezun moduan aktore bat aukeratu edo beste bat aukeratu. Edo dekoratu bat aukeratu, beste bat aukeratu. Pelikula berdintxu atera daiteke ikusle hotz batentzat, ez? Ikusle bat ez daukana preferentzia konkreturik, seguramente. Berdintxu iritsiko zaio. Baina hor badago zerbait, kontatzen duzunean hizkuntza batien edo beste batien, ñabardura asko dauz, nolabait edo era batea kontatzen duena pelikula, ez? Eta nik Maspalomas beti ikusi dut erderaz, Maspalomasen euskeraz hemen eta azpiatziekin eta kanpoan egon garenean eta ikusten duzu oso berdintxu iristen dela hemengo jentiari iristen zaio moduan, hemengo Euskal Herriko jentia orduan. Oso momentu honean gaude, ez? Eta nik uste horre eragina izan dituzela faktore desberdinak, ez? Agian azkenetakoa, ba, orain dauden desgrabazioak, bueno, ba, pelikulak egiteko diru gehiago egon daiteke, egia da hemengo teknikoak ere lan asko egiten ari diala eta horrek esperientzia suposatzen du, eta nik uste hemengo ekipoen nolabait engranajea edo oso engrasatuta dagoela, ez? Eta hori nabaritzen da, nik uste filmen, ja kalitate estetiko eta teknikoan, ez? Baina horretaz gain, bueno, ba, nolabait bide bat egin da azkeneko urteetan, ez? Eta bueno, azkenian nik uste zinematografia bat edo evoluzionatzeko gauza guztietan bezala garrantzitsuena erreferentziak diala, ez? Orduan, nik uste geroz eta erreferentzia gehiago daude, jendeak sinistu dezake, jo, ba, hemen zine bat egiten ari gea eta guazen aurrera historionekin, ez? Agian nagoen dela 25 urte etzenun ez da pentsature egingo, ba, karmele bat edo gaua bat egin zitekeenik Euskal Herrian, ez? Eta gaur egun nolabait sinisten dezu, ez? Eta hori nik uste garrantzitsua dela, ez? Orduan, hori urteen poderioz, bueno, ba, nolabait metatzen ari gean, bueno, aberastasun bat da, ez? Eta alde hortatikan, ba, iruditzen zait nolabait gaur egun gertatzen ari dena, badala urte hoien emaitza, ez? Baina baita ere, bueno, badakigu batzutan urte batean egon daitezkela ez dakitzen bat pelikula eta gero hurrengo urtean ezerrez, ez? Bueno, sektore hau ez da ere oso, ez dakit nola esan, oso produktiboa, ez? Orduan ikusiko dugu hurrengo urteetan zer gertatzen da, baina desde luego oain tokatu zaigun momentu hau nik esango nuke oso positiboa izan dela, ez? Azken aldian entzuten da jendeak esatzen Euskal Zinema momentu ona ez, baina bai esaten dela, baina ez dela horrela, euskeraz ez dela egiten pelikulaik apenas, hori beste, horren barruan beste eztabaida dela. Uste dut egia zer da Euskal Zinema, euskaraz egiten zinema beste berezitasun bat ematen duen zerbait dala ados egon daiteke, baina beste hizkuntza baten egiten dana, baina hemen gertatzen dana eta hemengo jendeak egindakoa dana ere niretzako Euskal Zinema da. Eta uste dut hor askotan eztabaidak nahazten diala. Ehuneko bata egiten da, ehuneko bia egiten da, guk gatoz, adin badukagu, ondien gazteaga, baina adin badukagu, eta
gu gatoz sentitzen duela, gaina, datoz desertu batetik. Etzan ezer egiten, ondela 15 urte. Ez, ondela 20 urte, ez? 80. hamarkadan egon zen olako, diru funtsak sartu zen eta loraldi bat, gero hortik aurrera ezer, bakarrik animaziozko pelikulak, euskeraz, gero sartu zen, 80. hamarkadan ezer, gero hau patxe beste sartu zen Telmo eta Kixi horregon zian, horrekin ate bat ireki izan, gero ondoren etorri zen beste batzuk, gero etorri zen laro gehiegunean, gero loreak, eta gero beste pila bat, eta nahi esan, ikusi ezakezu betikoa, botei erdi utxik, erdi beteta. Nik argi eta garbi ikusten dut erdi beteta. Ze erori daitekela hausin momentuan egia da, baina nun sinatu beharko zen hau 2001an horrela goteko. Eta nik uste dut hori baloren jarri behar den zerbait da. Derrotismoaren diskursoa askotan gainditzen du realidadea. Eta uste dut, nire ustez bentzat ez dela hola. Pentsatu nahi dut, lan txukun bat indegula, ez? Eta horrek suposatzen du denek, departamentu guztiek lan txukun bat egitea, ez? Bai, departamentu teknikoek, baina baita ere, aktoreek, gu zuzendari bezala, edo orduan, iruditzen zaita azkenian guztiok egiten degula lan istorio bat ikuslegoari edo helarazteko, ez? Istorio bat, sentsazio batzuk, atmosfera bat, hori dana, ez? Eta pentsatu nahi den nolabait pelikula honekin lortu dala, ez? Azkenian, nolabait ikuslegoarekin edo bat egin duela eta ikuslegoak nolabait istorioa erosi egin duela, ez? Batzuetan on daitezke gauzak teknikoki oso ondo eginda, baina beste departamentu edo beste area batean asmatzen ez bada, agian ez dauka arrakastarik, ez? Orduan, nik uste dut hau danon artean egindako lan badala eta dano gutxi gora bera lan txukun bat egin dugula, ez? Nik gehituko nuke, ez da humiltasunetik esaten dute, baina uste dut bihotza daukala pelikulak. Osea, badauka zerbait, gidoitik hasita aktoreak iristen dana, ez? Badago zerbait hor gaiak daukan garapena eta personajea daukan emozionalidadea, eta egiten duen bidaia, jendeari ukitzen diola, ez? Hori esan da, ez du esan nahi pelikula bihotza daukatenak arrakasta ukiko dutena edo kontrakoa. Ze nik uste pelikula daten bizitza urteen poderioz behiratu beharreko zerbait da. Zema pelikula izan dian Kristoen porrotaz estrenatzen danean, eta gero bilakatu dian referentzialak denborarekin indar hartu duelako, ez? Garai horretan igual jendeak inetzuen konektatu, hogeizki estrenatu zen, edo ez daki zer, eta orduan etzan iritsi. Baina gero, igual 10 urte barru, ze pelikula ni ikusle moduan askotan gertatzen zaigu hori, ezta? Orduan, sorte auki dugu, Maspalomasek arrakasta auki duela, baina ez balu auki ere, ni pozik geldituko nintzen, ze sentsazioa daukat, bihotz horrek edo ematen diola ibilbide luzeago bat, ez? Eurren urteetan, espero dut. Nire kasuan, eta igual berekoia izango naiz alde hortatik, baina bai nire hazkunde pertsonalerako nik uste dut zerbait utzi didala, ez? Lehendabiziko aldia zen nolabait horrela zeo zer hain esplizituki pertsonala kontatzen nuela, eta momentu batzuetan gaizki pasatu dut, baina gero estrenatu danean eta izan duen harrera ikusita, oso positibotzat hartzen dut, ez? Eta oraindik denbora behar dut hori nolabait distantziarekin eta perspektibarekin ikusteko, baina sentsazioa dakat, agian prozesua gora berekin gogoratuko detela, baina geroko emaitza nik uste dut oso positiboki gogoratuko detela. Alde batetik, pelikularekin personalki asko ikasi duela, pelikula guztiekin ikasten duzu, ze 2 urteek dia gutxinen zure bizitzaenak prozesuan, baina honekin
nik esango nuke inkluso gehiago ikasi duela, batez ere nire burua ikusten nun dagoen. Hau da, nola orain arte ikusi dudan mundua privilegio absoluto batetik. Ez? Eta enaiz inkonstiente izan, eta esplikatzen naiz. Gizona, zuria, heterosexuala, testu inguru sozioekonomiko on batean, ez dute zergatik burrukatu behar esan. Esaten dut nire identitateai dagokionez. Beste gauza batzuatik egin dezakezu, baina nire identitateai dagokionez, arrain bat uretan ibiltzen den moduan, enez galdetu hori gura zan edo etzan ura. Orduan, horra asko ikasi dut, eta hori Maspalomas eta Joxemari esker da, noski. Eta gero, espero dut 10 urte barru, pelikula bizirik egotia, personen, komunidadian, ez dakit nola esan, buruan edo, aire horretan, eta sentsazioa izatea referentziatxoa dala, momentu konkretu batzutan edo, eztabaida konkretu baten, gauza batzuk kontutan hartzeko, ez? Guretzat askotan igual referentzia dian moduan pelikula konkretu hau, beste hau, gai konkretu bat gertatzen denean, etortzen dizula burura, ez jo, pelikula horretan hau gertatu zen, eta hori dago ondo, edo hori da interesantea, edo, ez? Eta horrek enpaten dizu helduleku bat afrontatzeko beste gauza hartzeko. Nire ikusle moduan, eta Joxemari bak dibeta, gertatzen zaigun zerbait dela, eta Maspalomasek aber hori izatea lortzen duen 10 urte barru.